Egunero bezala, lanetik etorri, etxeko lanak egin, umeak oheratu, eta sofan zaudete bata bestearen ondoan leher eginda. Gure bizitzan izan genduen, nahiko asmo eta fede. Baina denbora pasatu ala, lana bihurtu da lege. Auskaldesio joan zatearren, egin zaidazu mesede. Barka maitea indarrik ez dut musu emateko ere. Garai batean etxeratuta, kutxun asko zaitut maite, ta gaur gaueko itzoiek nere, bihotza mindu didate. Ez aserretu baina joateko sofaren iskina arte. Egun osoan ez alnaiz egon, zugandik nahiko aparte. Orduan nere aldamenean jarri zintezke gustora. Nik begirada luzatu nahi dut, baina orain ez dakit nora. Noiz baitu meak hasiko dira, gabiltza bera eta gora. Lasai umeak hasitakoan beste zerbait izango da. Zati batzuek sofan zuriak, besteak urratu beltzak. Berriak erdi partean, eta gastatuta ertzak. Ez det esango nik lehoitzar bat, nahiko nukenik neretzat. Baina musuta besarkada bat hartuko nituzke behintzat. Ze maitasuna dadukaten bik, ikuste omen da obretan. Ta badirudi nik inakiri, audio dala zorretan. Musu talaztan izango dira, lasaitu zaite horretan. Jolas pixka bat egingo dugu, Gabonetan oporretan. Gabonetako oporretako, oraindik gabiltza garaiz. Bitartean zer izango gara, zu monja eta ni apaiz. Rutina hori bihurtu denez,
gure bizi moduko gaitz. Nahi badezuzu joan ohera, ni sofan geratuko nahi. Oporretara elkarrekin joateko plana egiten ari zarete. Zu, Iñaki, wifia eta internetera konektatzeko modurik ez dagoen toki baten bila zabiltza. Oianak berriz esan dizu konektatzeko modurik ez badago, bera ez doala. Oporretara goaz biok elkarrekin, kontsultatu ostean atrapalo bukin, behar dituzu wifi kobertura eta pin. Pixka bat konektatu ezazun erekin, pixka bat konektatu ezazun erekin. Gure konexioa da justu problema, arazo bat dalako aspertzearena, retransmititu nahi det Instagramez dena, besten inbiria da oporren onena, besten inbiria da oporren onena. Ba aukerak ematen ditu udazkenak, baloratu itzazu Himalaiarenak, goazen mendi puntara eta kitxo problemak, han juntatuko gera satelite denak, han juntatuko gera satelite denak. Babai joan gaitezke mendi puntetara, hango sateliteak ez dira ta traba, baino gora igota mobilakin ara. Tontorrikan ez dago selfirik ezpada, tontorrikan ez dago selfirik ezpada. Baino aldea dago selfitik selfira, egintzazu bat eta han idatzi dira, Oiana eta Iñaki pozik joan dira, inork argazki jarri ezin dun tokira, inork argazki jarri ezin dun tokira. Baino nik ezatut nahi hain urrun bidali, mesedez estaldura etzazu estali, wifirik ez talata etzatek iskali, nerea hartuko det zurea itzali, nerea hartuko det zurea itzali. Euskaraz bizitzea
posible ote da. Posible denan baiezkoan gera, baina hau bukatuta saiotik atera, ta bihar daukazue lehenengo aukera. Bigarrena. Bihotzean euskara, ahoan erdara. Taneri belarrian egiten dit traba, baina herri honetan alperrik da ara, batzun buru barrua aldatzen ezpada. Azkena. Euskara sustatzeko zein dugu formula. Zenbakitan bakarrik ezin da kalkula, oinez goazta ez gara iristen sekula, baina esperantza det lortuko degula. Zuen herrian gazte eguna antolatu dute eta bazkarirako txartela erosi duzue. Mailan jarri zaretelarik ohartu zarete gainerakoak aunitzez gazteagoak direla. Arratsalde batean biok zartu gera, Biek 101 urte gutxi gora bera. ta gazte sentitzeko hauxe da aukera. Ezanazu ikusten ni gaztea zeba, lastozko txapelakin nago elegante. Ta gazte dirudizu kentzen dezun arte. Badaukat ume hoiek hainbeste aguante. Baino txapela beharrik hoiek ez daukate. Niki arrasto duna jantzi beharko da. Fallatu diguna da zure alkandora. Goitik bera dauzkata behar dute albora. Hori da ja aitondu zeranan aproba. Gaztek jartzen dute hola kamiseta. Zu erosteko nahiko xurra zaudeta. Eta plantxatu gabe buelta eta buelta. Lasainik badaukat bat zuretzat gordeta. Afari bazkariko txartelak erosita gero. Plastikozko platerik ez nuen espero. Arroza epelta ez olla askorik bero. Ta hau ollaiskoa da ollaiskoa edo. Desegin egiten da ezurra tirata. Gazte garaiak baina aspaldi pasata. Gure gazte jende auta jende pirata. Gukekin ta bereko lagun gehiago falta. Patxarana etorriko ote da aguro. Sagardo gutxi gendun ta mila apuro. Ondoren
zen txupitoa kafe eta puro. Eta biharko goiza pixkana gertugo. Kuadrilako nikia ere falta dugu. Armairuan fondoan aurkituko dugu. Alere ez gera zar, baizik eta heldu. Baino Benidorrako hobea gaudegu. Zuzenbide ikasleak zarete. Karrerako azken urtean zaudete. Miren, Iñakik esan dizu, zuzenbidearen mundua ez dela berak espero zuena eta karrera utzi gura duela. Badaukazu almena, soberan duzuk emena, bilakatuko zara bokatu, onta gozoena, naiz eta kurba den dena, segi bidean barrena. Bide egokia sekula ez da izaten zuzena. Bide egokia ez da sekula izaten zuzena. Baina zenbat ustel usai, begiak dauzkat malkoz blai, Katalunian ara 2 milioi, boto hor ziren bai, ez ziren aldatzeko gai, konstituzio bat etxai. Nik lege fartxa baten konplize ez dut bihurtu nahi. Nik lege fartxa baten konplize ez dut bihurtu nahi. Justizian dugu eri, han ere zenbat miseri, Katalunian injustizia ez alda gehiegi, baina zuk bidean segi, jarraitu zaidazun neri, eta batera bihur dezagun legea zilegi, eta batera bihur dezagun legea zilegi. Baina auzitegi gorenak, bihur ditzake krimenak, naizuk eduki zilegitasun, ta asmo honenak, zertarako ebazpenak,
alperrik gabiltza denak, legeen giltza bakarrik dauka idazten duenak. Legeen giltza bakarrik dauka idazten duenak. Bai bada aski pekatu, baina ez zaitez asaldatu. Gu da hasia daukagu eta ez zaigu bukatu. Pentsatu ondo, pentsatu, etxaiari ez barkatu. Eta giltzarik ez baldin bada, sarraila aldatu. Eta giltzarik ez baldin bada, sarraila aldatu. Juez arteko mesedeak, ez direnez dotoreak, uztera noa fakultateko paperen oreak, atera zure loreak, ikasi ondo legeak. Ta ea banatzen dituzu noizbait hiru botereak. Ta ea banatzen dituzu noizbait hiru botereak. Igeltseroak zarete. Urte asko daramatzazue lanbide honetan. Agin, gaurri Iñakik esan dizu, bizimodua aldatzeko ikasten hasi nahi duela. Andamilotik gora ta berak arrasi, hemen buzo urdina egiten da jantzi, bizitza eraikiaz ta zenbat garrantzi, orain ikasten hasi, egin didak grazi, bizitza teilatutik ezingo dekasi. Ez lehen bizi porlana eta eskaiola, ta ikustean dena egonkor dagola. Jarriko ditut teilak, baldosak ta kola, bukatu arte ez zait besterik ajola, egunez lana eta gauetan eskola. Konfidantza bikaina, ez aiz hain apala, bazekiat bizitzak elmugak dauzkala, baino egiten badek
meritu makala, alere jakin behar ukek ik apala, gauza bakoitzak bere garaia daukala. Ba ikasi beharko det, garaia pasean, ikusiz ikasi det, denbora luzean, bizi garela oso modu traketxean, tazuk ere zeo zer ikasi ezean, segi beharko dezu kobratuz beltzean. Baino ze faktura beltz ta interes tipo, nik pareta egiten diat belauniko, eta ez dit nahi baso txiki baten ito, lanean segi eta ezpanauk utziko, nik behintzat oztoporik ez diat jarriko. Badakit belauniko, bizi oizerana, ta hola bizitzea ere badazama. Zu ez baldin bazatoz irakaslen gana, eta nik noizbait banu besteentzat lana, agin etorri zaitez lasai nere gana.